Kaixo, problemak ebazteko estrategia berri bat erabiltzen ikasiko dugu gaur. Gelditu une batean bideoa eta irakurri arreta enuntziatu hau. Saiatu ulertzen eta egin eskema txiki bat. Notazio egokia erabili beharko dugu. H arrei esango diegu eta emei. Argi dago arrek arbaso bezala M bat daukatela eta emek aldiz bi arbaso dituzte, arra eta emea. Zuaiz diagrama bat erabiliko dugu. Zuaiz diagrama egiteko zutabetan belaunaldiak jarriko ditugu. Belaunaldi honetan arba daukagu. Arra denez, M batekitik atera da. Emea arbatetik eta M batetik atera da. Ar hori M batetik eta M hori ar batetik eta M batetik atera dira. Emea bezala aurreko belaunaldian bi arbaso izan ditu, arra eta emea. Ar honek arbaso bakarra izan du emea eta eme honek bi arbaso izan ditu, arra eta emea. Eta horrela jarrituko genuke. Zenbat ezagun zenbat arbaso dagoen bakoitzean. Urrats bakoitzean hemen daukagu bat, bi, hiru, bost. Segida hau osatzen ari gara. Ze berezitasun daukan segida honek? Ikusten dugu bi batuta hurrengoa lortzen dela. Bi batuta hurrengoa. Bi hauek batuta hurrengoa. Segida hau oso ezaguna da. Fibonacciren segida deritzogu. Eta betetze legea hauxe da. Gai bat aurreko bi batuta lortzen da. Beraz, segida honen hurrengo gaia, 3 gehi 5, 8 izango zen. Egiazta dezagun. Ar honek arbaso bakarra izango zuen, eme honek eme bat eta ar bat izango zituen arbasoak, eme honek ere eme bat eta ar bat izango zituen, ar honek emea izango zuen bakarrik eta eme honek eme bat eta ar bat. Guztira 8 arbaso. Orduan, erlemando honek 12 belaunalditan atzera eginda izan dituen arbasoak horrela lortuko dira. 1 gehi 2 gehi 3, hau da Fibonacciren segidaren 12 gai hoien batura izango da. Gehi 5, gehi 8, gehi 13 eta horrela 11 batu gai izan arte. 12 garrenean balin bagaude, 11 urrats eman behar dugu atzera. Guztira zenbat arbaso? Batura 828 da. Beraz, 828 arbaso. Horietatik zenbat ar eta zenbat eme. Hau da, zenbat erlamandu eta zenbat erle. Kantitate horiek zehazteko taula bat egingo du. Hemen dago taula, belaunaldi joango gara betetzen. 12 garrenean, ar bat, eme bat erez. 11 garrenean, 0, bat. 10 garrenean, ar bat, eme bat. 9 garrenean, ar bakarra eta bi eme. 8 garrenean, bi ar, 3 eme. 7 garrenean, 3 ar, 5 eme. Hasierako
zutabea kenduta. Ondoren ikusten dugu berriz segida hau Fibonacciren segida dela. Bai arren lerroan eta bai hemen lerroan. Fibonacciren segidaren elementu guztien batura izango da beraz bakoitzaren emaitza. Orduan, ark kopurua 0, gehi bat, gehi bat, gehi bi, gehi hiru, eta horrela Fibonacciren segida jarraituko dugu. M kopurua, bat, gehi bi, gehi hiru, gehi bost, eta Fibonacciren segida jarraituko dugu. Guztira, zenbat batu gai egon behar dira hemen. 12garrenetik atzera egiten dugunez, guztira 11 egon behar dira. Hemendik aurrera 11 gai. 11 gai batzen egongo dira. Orduan, hemengo hau kentzen badugu, segida honen 11garrena zein da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen lehenengoa kenduta, 10garrena zein izango da, lehenengoa kenduta, 10garrena ikusten dugunez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 89 izango da. Eta beste segida honetan, hau eta hau kenduta, 9 gehiago geratzen dira. 9garrena 55 da. Orduan, M kopurua kantitate hau bera, ken 154 izango da, eta ark kopurua kantitate hau bera, ken 154 eta ken 89. Urren ez urren, 284 M arbaso, eta 185 arbaso. Problema bukatutzat eman dezakegu. Hala ere, problema bat ez da guztiz amaitutzat ematen lortutako emaitzari etekina ez badiogu ateratzen. Lehen aipatu dugu problema honetan agertzen zaigun segida nahiko ezaguna dela eta nahiko ohikoa dela. Naturan gertatzen diren egoera askotan edo fenomeno askotan agertzen delako. Segida hau ez da progresioa, ez progresio aritmetikoa, ez geometrikoa, baina eratzeko lege bat bai daukala. Eta lehen aipatu dugun bezala, eratzeko legea hauxe da. Gai bakoitza aurreko bien baturaz lortzen da. Eta Fibonacciren segida baldu gai orokorrarako adierazpen bakarra, n hau da okupatzen duen gaiaren arabera adierazten den formularen bat, bai. Hau da bere lege orokorra. Eta formula honetan agertzen diren zenbakien artean, hau ezaguna egiten alzaizu? Bai, zenbaki hori ezaguna da. Fi zenbakia da. Urrezko zenbakia. Eta egoera hau errekurrentea da. Naturan askotan agertzen zaigu zuzenean edo inplizituki urrezko zenbakia. Gizakiak ere askotan erabili du artean, arkitekturan eta arlo askotan. Eta orain hemen daukazu problema berri bat. Egin diagrama hon bat, soiz diagrama, eta zenbatu dauden aukera guztiak. Aurrera. Jarraian problema berri bat planteatzen dizut. Aurreko estrategia daukazu aukeran, edo bestela berri batekin saiat zaitezke. Kontuan izan, ondoren urratsa jarraitu behar dituzula, problema ondo ulertu behar duzu, gero estrategia bat aurrera eraman,
estrategia hori aurrera eraman da emaitza lortzen baduzu, egiaztatu behar duzu emaitza hori. Ez baduzu lortzen, atzera egin beharko duzu eta estrategia berri bat martxan jarri. Eta horrela problema guztiz ebatzi arte. Aurrera.